Premia egitaraua amaitzean, aurten auditoretza gainditu duten 50 enpresak auditoretza hori gainditu izana egiaztatzen duen saria jaso dute Ekonomi Sustapen Saileko diputatuaren eskutik. Imanol Pradalesek premia sariak ematean gogorarazi duenez, 1.100 enpresa baino gehiago dira, orain dela 15 urte abian jarri zenetik egunera premia egitaraua ezarri dutenak. Egitarau horrek enpresen kudeaketa hobetzeko metodologia eskaintzen du eta enpresa txiki eta ertainentzat beren beregi diseinaturik dago. Zuon erakusbidea kudeaketaren hobekuntza bilatzeko bide hau urratzen ari diren beste enpresa batzuentzako erreferenterik onena da, zalantzarik gabe. Argi daukagu, premia egitarauaren ezarpenaren bitartez, enpresarentzako etorkizun ezberdin bat abiarazten ari garena. Mugarri berria da, hain zuzen ere, hobekuntzaren bidean. Hori dela bide, zuon kudeaketa sistemei eusteko eta horiek hobetzeko lan egiten jarrai dezazuen animatzen zaituztegu. Izan ere, ziur dakigu kudeaketaren kalitatea eta pertsonen balioa antolakunde guztien etorkizuna gauzatzen duten bi eragile erabakigarriak direla, adierazi du Ekonomi Sustapen Saileko diputatuak.